zer karritzen zaitu gehien? Itsas flora eta faunak? Edo bertan pilatzen den zaborrak? Legealdi honen hasieran hondartzako hondakinen eta batez ere plastikoen inguruko kanpaina bat egitea beharrezko ikusi genuen, izan ere kezka genuen hondartzan pilatzen ziren hondakin guztiak zirela eta batez ere ikusita edukiontziak badaudela hondakinak sailkatzeko eta haien erabilera ere kaskarra dela eta hondakin asko lurperatuta amaitzen dute hondarretan eta bar. Konturatzen zara ze biodibertsitate daukagun gure kostaldean? Eta zer pentsatzen duzu bertan hondakinak ikustean? Zerbait egin dezakezula uste duzu? Abian jarri dugun kanpaina honekin, udalerria inguratzen duten ur eremuetan topa ditzakegun hondakinen inguruan sentsibilizatu nahi izan dugu, bereziki plastikoen inguruan. Eta horretarako, besteak beste, ur azpian, ibai ertzean eta hondartzan hainbat garbiketa saio egin ditugu. Gure kostaldeko flora eta fauna balioan jartzea ezinbestekoa dela uste dugu, eta horregatik antolatu ditugu doako bisita gidatuak hondartzan uda osoan. Zigarroa, plastiko txikiak, aurretan eskutxoa eta zarrainak, segidan jaten dituela. Badakigu, sentsibilizazio ekintza horiek ez dutela itsasoa erabat garbituko edo gure naturguneak erabat garbituko, baina iruditzen zaigu herritarren eta erabiltzaileen kontzientzian eragiteko gaitasun bat badutela. Jarduera horien bidez, ez ditugu plastikoak gureetatik desagertaraziko. Guztion ekintza bateratuak baino ezingo du lortu hori. Ahalik eta plastiko gutxien erabiliz eta erabiliz gero dagokion lekuan utziz, edo eragokian kudeatuz. Hortaz, eskertu nahiko nuke kanpaina honetan lagundu gaituzten voluntario eta eragile eta elkarte guztiak, eta azkenik adierazi nahiko nuke ez dugula plastikorik jan nahi, ez da arraine jan dezaten ere. Ez dugu plastikorik jan nahi, ez da arraine jan dezaten ere. Ez dugu plastikorik jan nahi.